Kaixo, kaixo! Zer moduz zaudete? Ondo! Ez da entzute! Gu DBH biko ikaslea gara, eta Ametsen Kaiolan izeneko antzezlana aurkeztuko dizuegu. Guk sortu dugu antzerki hau, eta espero dugu zuek gustukoa izatea. Prestat zaudete? Eskerrik asko etortzeagatik eta ondo pasa! Lehenengoa, isiltasuna. Bigarrena, ezin zarete lekutik altxa. Eta hirugarrena, geratik ateratzeko baimena eskatu behar da. Hiru arau betetzen ez dituenak zigorra izango du. Ulertu da? Bai! Zein tokatzen zitzaion zaintzea? Oiei! Guri Goiatzo tokatu zitzaigun. 200 eta 7 minutu pasa dira. Beraz, nire kalkulen arabera. Zuri tokatzen zitzaizun. Maizea, nik nire ametsa kontatza tokatzen zait. Zure ametsa pilo bat zentzun deu. Ja, baina zuena baino beha da. 53 segundu ondoren zuei tokatzen zaizue. Ados. Kaixo, gu sali eta betik eta gure ametsa ezer ez behin gabe bizitza da. Bai, izan ere, gure gurasoek ardo marka bat dute eta haien erentziekin biziko gara. Ardo hori mundu guztitik ansatzen da, baina zei zeate. Gu matxak txikitzen! Ea, norbaitek probatu nahi du gure ardoa? Ni... Ardo oso txara dago! Zer esatezu, munduko mena data. Ba ez. Badirudi denak lo daudela, baina goazen gauero bezala errebisatzera. Begira, zurrunkaka dago. Txerri bat ematen du. Ikusi, mugitzen ari da! Baina, ez ikusten sonambula dara. Bueno, azkenean denak lo daude. Ni seguru nago norbait entzun dudala. Ba, zure irudik abionak esango ziren. Goazen. Ia, atrapatu baituzte. Horrein zein tokatzen zaio bera ametsa kontatzea? Nire amalek xaputeia zat, nire eta mesi. Eta ni 5.000 metrotatik gola sortzen ditut, begira. Ni hobea nahi! Ez ni! Ez ni! Zuzia estakeria kale batera. Horen gure txanda da. Gu, Marta Martina eta Josefa Gea eta Eskobaleko jokalariak gea. Gure erbasak betianik Eskobaleko jokalariak izan dira. Eta gure ametsa baia bezalakoak izatea da. Gainera, baloi magiko bat daukagu eta baloia norbaiti pasatzean dantzan hasten da. Begira. Ai, zer planetaren zain, nire ez benetako antzaria. Zira benetako antzaria.
Adibidez, gure gurasoek pelota txapurrari bota beharrean guri botatzen ziguten eta gu tonto moduan atzetik joaten. Nik Ameriketara joan nahi dut hobetzera. Eta nik profesionala izan nahi dut eta beste batzuekin batera jolastu. Seguru norbait ez da dagoela, goazen begiratzera. Kontuz ingo jala! Kontuz ibili, esnatu egin dezu, ez nazio honetan. Arauak etxotetzeagatik gurekin zata. Zer? Baina niok ilore hon benetan, Loze honeta. Seguraski zerbait txarreko jotela. Lasai, nik salbatuko. Bueno, bani sukaldaria naiz. Eta laban honekin plater oso goxoak egiten ditut, baina beste gozta berezi batzuk ere. Nire ametsa jatetxe bat eraikitza da, baina hemen giltzapetuta ezin dut egin. Hemen dikanatean nahi dut. Nire! Sari salbatzeran, hijoa! Beldurra ematen dit, zer egingo du laban horrekin? Ixo. Bat behatzi lau iru bi. Ez. 0 bat iru sei bat bi. Ez. 0 lau behatzi zortzi zazpi bat. Ez da ere. Behatzi lau iru sei zazpi bi. Zaizeatek. Gura metxa loteria irazkia eta horretaz bizitzia. Baina zuen bizitzan loteria tepatzeko probabilitatea hau da. Zoneko 0,000 batekoa. Egia da, baina ez dugu esperantza galduko. Milioika pertsendatik bat bakarrik tokatzen zaiota. Utzi azaltzen. Kaixo, guztien ziratik fixirenek eta maite matizgea eta gure ametsa da nasako kalkulatzaileak izatea. Espazioantzua sortu dugu eta plano guztiak egin ditugu, begira. Dena prest daukago, baina mendik anatea garga lehenengo, eta gu badakiko nolatea. Nola! Eguerdiko 12:07 sartzeia iruzaintzei oso tontoa dianak. Lehenengoak 70 graduko itzulera ematen du. Hurrengoak 10 gradukoa eta azkenak 36 gradukoa. Hori, eta eguzkizki egin dara aprobetxatuz, momentu paregabea da hemendik ateratzeko. Beraz, izgiekin zemendik ateratzeko. Zenara zaitzetu horren gura metxa kontatuko dugu. Kaixo, guztan zoritxarre ez oizpagea eta gure ametsa separatuta bizitzea da. Baina zino gure ametsa bete ben juntu gauderako. Gubiak biskiatea. Terese eta Ari, hauek biak ere bai, Marte eta Irene, eta txikiena Itziar. Gu familia beratxo batetik angatoz. Eta gu familia ugari agea eta beraz gobernuko diruak inbizik. Ez, familia ugari berezia, hau tripan ginenetik molestatzen ari da. Ez izan pesadena. Zer esatezu Itziar, zu amonan etxajutan negazina zinen. Amona! Gure amona bai zen emakume ona. Kaixo, gu Andoni eta Andrea gea eta suhiltzaileak izan nahi dugu. Suhiltzaileak izan nahi dugu, ze gu txikia ginela gure amona gutzat saltxitxa bat ezan prestatzen, eta gora botazunen... Aitaren, semearen eta espiritu santu nizenan, amen! Eta bere lortzean buru gainera erorita erre egintzen. Horregatik suhiltzaileak izan nahi dugu. Sari salbatut! Baina, zergatik zaudeta intriste? Ezin geratu hemendik atera. Nola ezin dugu etxi. Bestela zuek kirolariak etzarete kirolari izango. Zuek, suhiltzaileak, ez dituzue suak itzaliko. Ez dugu ezer galtzen saiakerarekin. Ez dugu inor gure ametsa betetzea galeraziko! Zer
zarete? Harrapatu zaituztegu! Ai, ama! Orain ikusiko duzue. Bat gutxiago. Guazen plana zehaztera. Baina hemen ez dago inor, bakarrikan bai bat bi basorekin. Probatuko dugu. Bai, guazen probatzera. Zorariatuta sentitzen ari naiz, zuez? Bai, ni ere. Uste dut lurrera eroriko naizela. Bi gutxiago. Baina non daude denak? Tori! Beste bi gutxiago. Eta orain zer? Gu badugu irten bide bat, baino lehenik gauzak kontatu behar dizuegu. Barkaigu zuen. Zerbait dugu aitortzeko. Ametsa kontatzen ari ginenean gezuretan ibili gara. Gure amona ezen saltxitxa erre batekin erre. Guk erre genuen. Guk ez dugu atsegin suak itzaltzea. Guk suak piztea atsegin dugu! Orduan gu errengo gea. Ez gu ez gea erreko. Koete bat prest daukagu horretarako. Bi zazpi lau sei bat. Nola errepikatu? Bi zazpi lau sei bat. Badaukagu, tokatu zaigu.
estraiak, erosotasunaren etxaiak, milaka kilometro mezu erreki baten dira. Hartu zure lekua berezio kontuak, gana hauzeko albo batera.